Gaur, azaroak 29, San Saturnino eguna da. Baluarten behar genuen, ez gara izango ordea. Baina aurkitu dugu irtenbidea. Irudimenez eta ekimenez. Irtenbidea, baitasuna da. Alaitasuna. Aizpatasuna. Edo, anaitasuna? Bai, abenduaren 22an, zuekin. Anaitasuna beteko dugu! Etzan zela jando lastu aurkitu, hilean berakintza. Espania zabalik dastatu, egun sentiko intza. Erakeizu altzei lore, lodei eta txori egintza. Bakarra daukagu eta, dantzatu bizitza. Bizi euskaraz, bizi dantza. Aupa, euskal herria. Aupa! Erakeizu altzei lore, lodei eta txori egintza.